egun Jaun Andreok, Euskal Herrian hauteskunde kanpaina azken txampan eta munduan berriz sekulako kezka ekialde hurbilan. Israeldar eta palestinarren arteko gatazka gaiztotzen ari da egunetik egunera eta oso itxura txarra hartzen diote nazioarteko adituek. Lau lagun hil dira Israelen azken atentatu suizidan azken egunotako ekintzen ondoren Israelen oso erantzun gogorra espero da. Gaueko amarretan iritsiko da Iruñera Casablanca hildako Euskal Herritarra Marokoko agintariek aurrera pauso gutxi ikerketan. Euskal Irrati Telebistaren arduradun nagusiak deklaratzera deitu ditu Espainiako fiskaltzak etaren agerraldiaren berri emateagatik. Frantziar Errepublikako milaka funtzionario kalean bereziki irakasleak pentsio sistema aldatzeko asmoen kontra Euskal Herrian ere mobilizazio jendetsuak. 23 pertsona zaurituta Bizkaian trafiko istripuan, autobus batek, kamio batek eta kotxe batek jo dute elka. Aste hau garrantzitsua izan liteke Sahararen etorkizunerako. Kofi Annan Nazio Batuetako idazkari nagusiak txosten berria aurkeztuko du. Eta orduan jakingo da, Baker izeneko planak etorkizunik duen ala ez. Plan horren arabera, Saharak autonomia izan du Marokoren barruan. Eta 5 urte barru autodeterminazio referenduma egin. Bizitza heldu da eta zeure begiak ditu. Euskal arazoak irauten du. Eta Europakoak eta Ameriketakoak. Eta Afrikan bada arazo pilo bat. Eta Ozeanian bi bakarrik. Bata bestea baino garrantzitsuagoak, baina garrantziak ez du garrantzirik orain larruak irauten duen artean. Ez diezagutela jaurti gerla kronikarik, nahikoa da geure gela kronika. Ez kimikaren behin betirako potx egitearen albistea. Munduko arazorik larrien azara, fizika guztien gainetik eta metafizika guztien azpitik. Batalla guzien ama. O sea que a través de este libro pues quedan totalmente recopilados en una sola obra y nos llega a nuestras manos para poder disfrutar de ella plenamente. Además, es un libro muy curioso. Por ejemplo, ponemos un pequeño ejemplo. El Monte Perdido nos relata el autor que las primeras referencias que se hacen de él es hacia 1610-1611. Con lo cual, estamos hablando de documentos de 400 años hacia atrás. Casi, casi, Fernando, esto podría ser una especie de bibliografía de Pirineos de obligada tenencia para conocer un poquito cómo se ha acercado la humanidad a ese macizo. Así es. Además, esta pequeña bibliografía pues está dedicada al mundo de los libros, lo cual pues viene muchísimas fotografías de los primeros libros que se publicaron. Pues, Thank you.
Eta publikoki aitortu dut guzti hau. Amodioa ez delako baten batek usten duenez, bi edo iruren gauza. Amodioa denon arazoa da. Euskiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Batez goxe dira bueno, ez gara gua setuko, bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea, etengabe gabiltza baltzen, gizatasunari bidea. Inorez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztio bat egin ikan, ez gabiltz gerori gabe. Bat ez goxe dira bueno, ez gara gua setuko, bat inon loturi deino, ez gara libre izango. Eguzkiak urtzen du goian, ailurretako elurra, uarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra.